Zara konturatu dira? Gauzatik enean. Ja, enpresa zaldi bat gutxea dut jokatu bat duzu. Tu sabi, bai? Hori da. Erregea zurian eta hola. Baina horrea mugitu dezu, ez? Hola. Ez du mugitu dezu. Vale, ondo. Suerte sea Jonas. Baina da txuriak beti. El ni bakarri. Bueno, vale, nik ikusi. Que pena gaur ez da lehiak.